gaur emango dugun kontzertuarekin Lurra Urra Ize, Alboka folk taldearen bosgarrengo lan diskografikoa aurkeztuko dugu. Laizter 25 urte beteko ditu taldeak, eta bere hasieran musika instrumentala baldin bazuen xede taldeak bigarrengo lan diskografikotik aurrera, Bidesolur lanetik aurrera ahotsa ere sartzen dugu gure diskoetan, eta hoixe emango dugu gaur, batetik musika instrumentala, bestetik kantuak. Kantuak zer dira? Kantu zaharrak, kantuetatik sortutakoak, eta guk ere kantu berriak, egindako kantu berriak. Konkretuki Lurra Urra Ize, diska honetan Xabi Paia, Arkaitzkano eta Amets Arzailuzen letra hitz berriekin egindako doinuak ere badaude, eta guztira 17 doinu grabatu ditugu. Horiek entzungo ditugu gaur, gehi, aurreko diskotako klasiko batzuk ere bai. Kontuan hartu zuzenean ez garela asko ibili, azkeneko urtegoetan, hemen Euskal Herrian, eta jendeak uste dugu gustoz entzungo ditula, edo kaso batzuetan deskubrituko dituela, doinu aurreko diskoetako doinuak ere. Lurra Urra Ize, Irlandar kantu baten itzulpena da. Kantu hori Ron Cabana kantari irlandarraren Reconciliation kantua da, eta Arkaitzkanok itzuli du euskerara. Itzulpen horretan kuriosidade bat sortu da. Esan behar da kantu hau Ron Cabana kantaria Irlandar errepublikar aktivista nabarmena izan dudala, eta Irlandako bake prozesuan inguru edo testu inguru hartan konposatu zuela kantu hau, eta eragin nabarmena izan duzuela. Guk euskerara ekartzean, hemengo prozesora ekarri nahi izan dugu. Esan bezala kantuak estribilu oso ezagun bat dauka, lura, lura, le izaten du, eta guk baditugu euskal kantutegian olako estribiluak, adibidez, lua, lua, txuntxurun berde edo olakoak baditugu. Eta kaso honetan, lura, lura, le hori egin duguna da, Arkaitzek letra jarri dio, Lurra Urra Ize, eta hortik abiatu gara elementuekin jolastera, eta kantuari izenburua emateaz gain, diskari ere ematen dio, Lurra Urra Ize, diska bat, behar duenen olako izenburu sonoro bat, gure bosgarren diska honetan. Esan behar dago, Iruñara gustora etortzen garela gure lanak aurkeztera. Azkeneko biak aurkeztu ditugu, bata gogoan dut Gaiarrean zokian, Marta Sebastian kantari hungariararekin, Lorius aurkeztu genuen Gaiarren, bestea berriz bertso aroan ziklo hartan estreinatu genuen Laua Nahiak. Kaso honetan, erraldoien txokoan, boskote formatoan aurkeztuko dugu lana. Egia da lan potoloa, lan mardula grabatu dugula, eta zaila izanen dela guzti hori bere horretan zuzenean egitea. Baina, boskote formatoa izango dugu. Alan Griffin, Irlandarra eta ni neu, beti bezala, gehi oizkoak ditugun Xabi San Sebastian ahotsean Juanjo Txandorena, buzukiarekin, eta gaur lehen aldiz Tolosatik dator Iraidean Sorena perkusio jole gaztea. Mila esker, Arratsaldeon, Iruña, hortxe dago, gakoa. Gaur kazetare batek Josean deitu dit, eta esan diot, mira, Josean eta Joseanen artean alde txikia dago, bat bakarrik, baina zen gutxi gustatzen zaiten Josean deitzea. Beraz, Iruñak, bakoitzak ahaldun moduan. Aspaldi etorri gabe Iruñara, gaur kazetari horrek galdetu du noiztikan, etzarete etorri, eta azkeneko diskoa grabatu gerunetik, eta hori noiz da, 2008an, pentsa, 4 urte ez garela etorri. Eta denbora horretan gauza asko gertatu zaizkigu, eta gauza horietako batzuk musika bihurtu ditugu. Edo gauza asko aurkitu ditugu bidean, eta honeak ekarri ditugu musika bihurtuta, kantu bihurtuta.
letra berriak eta aurreko lanetako klasiko batzuk, klasiko ja bihurtu ditugu. Horiek ere batzuk egingo ditugu. Lehenengo hau 12 kilo. Alanek sortzen dizkigu histori xelebreak, urreko ere horrelakoa da, Marcelen desolazioa. Marcel, gaixoa gelditu zen, neska lagunik gabe. Diskoan daude histori guzti hau kontatuta eta merezi du irakurtzea, hortako diska erosin bat da noski. Marcelen desolazioa. Kantuekin eta grabatu dugun horietako bat, gure azkeneko lanean grabatu dugun horietako bat, Agustina Antonia emakumearen historia da. Doinu hau Vitoriano Gandiagak jaso zuen, Arantzazun Zeboela inguruetako herritan egin zuen nolako bilketa bat. Eta orain arte ezagutzen zen kantu honen bertsio bat duela urte batzuk. Kuriosoa da, gure taldeak laizter 25 urte beteko ditu, nik uste, Gabonetan edo beteko direla 25 urte horiek hasi ginela, garai hartan musika instrumentala egiteko asmoarekin, eta gero ja tentazioa sentitu genuen kantuak eta ere egitea. Eta garai hartan bi talde elkarrekin aurkeztu genuen, gure lehenengo diskoa bat Alboka izan duzen, Durangon, eta bestea Irutruko taldea izan duzen. Eta Irutruko taldeak disko hartan grabatu zuen Agustina Antonia kantu honen bertsio bat, baina beste bat aurkitu dugu, hor zegoen ardigaldua, eta horrek plazar handi ematen digu handikan eta harri azpian olako gauza bitxiak aurkitzea. Eta hoxe da, Agustina Antonia da, garai batean, uste dugu, ez du inun zehatzki jartzen, baina Catalina de Erausoren historia dela.
emakume hura gizonez antzipazio batengatik pasa zela, eta inbeste histori bitxi pasatzituenak Hego Ameriketan, gero bueltatu, tartean anaia zena hiltzea ere, tokatu zitzaion, arek jakin gabe, bere arrebazana Agustina Antonia, kopla bitxiak. Gaztiak kantuan da, zarrak eragusian, hori da pasatzen dara, bardin ondo guzian. Etxetik urten eban, mariatzeko ian, 16 urterekin, neure txoramenian. Soldadu sartu ditzan, agorraren bostian, kabobero sargento, izateko guztian. Hilako fontu dira, londuak lapatu, amaika hilabeteko, sargento honratu. Urte baino lehen, nintzan deniente, rendimientotik hande, nintzala ausente. Regimentu izan ditu, 10 urte honetan, Argelen onduan eta Buenos Aires eta bian. Agustin Antonio izan da neure izena, hori aiko dezutenok ez da neure izena. Oraintxe baten doria izena maukatzeko, Agustina Antonia aizela esateko. Batekin lau barazo, bestetik horreko, haunaren abisua, hoxe ditu rato. Amaro gazterrege, zerbitu